Zatzaizkit? Natzaio. Garbizaleok ere? Jan egiten dugu. Jan! Bueno, aukeratu duzu ella da? Barkatu, euskerazko karta badaukazu? Karta. Karta esan duzu. Karta esan dute! Janariaren aurkibidea esan nahiko zeru. Beno, dena delakoa, baina euskeraz nahiko genuke. Hau euskera zago baina. Bai, baina... Bueno, zer jango duzu, Ez dakit, zer da azaliliak izkaro erara? Ez dakizu, ez dakite! Coliflor al romero. Eta kardulatza ezkaiaz? Cardos en salsa de tomillo. También tengo la carta en castellano, si no entienden. Ez, Ez daukagu egun osoa. Zuk zer komendatzen diguzu? Purruta alabean, ondo dago. Nola purruta? Codorniz al horno. Errefabak lurrundean ere temporadan daude. Errefauz. Rábanos al vapor. Kukuluak abiekin ere badauzkazue. Kuku. Cogollos con arándanos. Edo kardulatzak binagarreras. Joder, cardos con estragón. Bueno, zer, eragadak duzu ella da? Egon, pixkat, bai. Bueno, badauzkazue baita ere esnegorrien anabasa, hartatxea miluan, eskuzuriak loraginoarekin, alberin jinen atabala edo garrastarroa labean. Bera, isunak askarrasko jartzen dituzue ba, Nola, baina ezagutzen gaituzu? Eta zuek ni ez? Aurrekoan multa bajarri zen didaten subjuntiboa gaizki erabiltzeagatik. Gaur igual zuen buruari jarri beharko diozue multa. Ai, multa ez. Huha! Isuna, Bueno, gu bagoaz. Bai, ez daukagu bat ere gozerik. Ai, penaz eta mala! Zuli horrengoan, Bai, agur. Nerte. Apa, karta hau da de pega. Lehenengoa daukazue, indabak txorixoakin, bainak lentejak edo ensalada, eta bigarrena soloma patatekin, txitxarroa, antxoak edo jaskoa. Gure aitaren euskara garbia defendatuko dugu. Fideo zopa kenduko digute. Patata frigituak kenduko dizkigute. Baina gure aitaren euskara garbiak. Iraunen du. Mendu. Huha! Erratu garete. Bai, nik zurea jantzi dut. Joder. Joder.